urte berri, asmo berri eta denboraldi berri. Hau da, irrikitan neon hemen zuekin neoteko berrize. Uda oso ondo pasaet, espero zuek ala izatia. Eta ikusi zuez txukuna, Zimera berria, horre txukun, atze kolorek, txukun eta dotore, Baina, zerbait klasikoa falta izatik hemen. Zerbait ola klasikoa biharten digemen gure lehendabiziko saioei ikutu berezia emateko, bai? Epala, hoxe, falta nien hemen, Jon. Ongi, etorri. Mila esker, ongi itazu. Kaiku bat entzat, oze? Ez, kaiku bat, ardia dizteko. Gauza dotoria. Hemen dakau, zehose tradizionala. Kusiko zuze saio, ona atorren. Txak? Aia, hau dekau artelana, ez da eskulana, ze gauza goxua. Baina hau ez deka aintzinan erabilitako, hau erabiliko da ziok, ez da? Berria etorriko nea. Bai, hau berria da, horantxegina. Labetik atera berria. Hemen dago Jon Dufurrena, bastanetik etorri berria, eta antxe da, kasu zure taiertxua, ez da olako gauza egiteko. Ja bat etxean, eta antxe garraitek. Zenba gauza egitetuzu, bakarrik kaikuak o gauza gehiore bai? Ez, lehenago hartzainak erabiltzen zuzten gauza guztiak. Zazpi tresna dire erabiltzen zuztenak egunero gasna egiteko, eta ardia dizteko, eta horiek, eta gero, gainentzeko tailak, eta txiki batzuk ere. Guantxe zautuko dugu idana, bakite bai animalik ebazkazula, ez da? Bai. Eta aldi berien ningo dugu errezeta behar bat, eta ikasi Jon nundik noa ibiltzean. Bueno, lagunak, eta Jon, garatuko izut pausuz nondik noa ibiliko gen errezeta hoiteko garaian. Eta bueno, hemen dazkau lekak entxalada bat ingo dugu, ja udan gaudela guandikan, udako entxalada behar bat ingo dugu, lekakin, patatakin, gero hau goxatuko dugu hemen dazkau geresi tomatek baratzurila, ardua eta baitale olibak, hau ingo duguna da konfitatu pixkat, hauek egosi, bat alde batetik, bestia bestetik. Gio ingo ditugu hemen konfitatu batzuetan geresi tomatiak, ardo pixka bota, oliba txikituta, horrea botako ditugu, bai patata eta bainak, eta geho, platera eratzeko garaian, gainetik perifoio pixkat, eta txerrilan burua botako jo horrea. Bale, hoi alde batetik. Eta beste alde batetik muskuilo batzuk ingo ditugu. Muskuilo hauek iteko, ingo duguna baitare, konfitatu geresi tomate hauek batzu jakin, bertara botako dugu erromerua, salbia, baitare hau da tipulina darra, eta gero bertara botako dugu tomatia, pipermina, eta bertan irikiko ditugu muskuiluak. Muskuiluak irikitzen dianean, segidoan ateako dugu, mami guztia ateako dugu, aragi guztiak enduko jau, eta gero, hoi dakauna tomate bat hor ja muskuiluekin goxatuta, egaluzia garbituko dugu, hor berotan epelduko dugu, in baino epeldu, hola, xamurra gelditzeko, eta gero ingo duguna da, entxala da, eta onduan muskuiluen saltxa egaluziakin. Ados? Itxure harra. Bueno, zemuz moldatzeaiz, basekiet tresnakin da ondo, labanakin eta zukaldian? Jaten arrazongi. Jaten arrazongi, ados. Bueno, bilen artien zozingo dugu. Venga, nik ingoitutena da, adibes, leka hauek garbitu, egosten jartzeko, eta zu patatatxuak, bale? Ingoitu zuritu eta laukitxotanin, bale? Hemen mangoi zuri gailua, bale? Eta hori irekontu. Hemen bi katilu jarriko izkit, bat lekatxuantzako, txikitxua eta patantzako ere haundi jaztiat behar. Honekin moldatuko gaituk. Bueno, eta hemen inbertegu lan pixka eta mingaina eman, bale? Bale, arrazongi. Energia tope nago, Aurren gozailua urtekoa eta, bueno, ez dakit igual luak emango iten, oporra eta gero bakizue, Estresoi, posbakazional esateana, saiatuko naiz, bukaeraino tope hoten, saiatuko naiz. Bueno, zuzen muso porraldia. Inalduzu oporrik anudan. Ez. Katxila, mar. Behiekin ez dago porrik. Behiekin ez dago porrikan. Bueno. Eta, kaikoketa iten, eta olakoak, ere bai gelditu baiz, edo horrekin eburu belarri. Bete itzen gara, gaina udan izaten dira azokak bat baino gehiago, eta alatara joten gara bat obertzetara, eta
Hoi neguko lanak izatezian pixka, ezta? Ekaitza sartzen zanean, eta negua, gaua goiz etortzean nian, hor barruko lanak iteko, ezta? Bai, normalean neguan iten dira, demora txarrakin, baina, bueno, azkenean urte guztian. Bai, urte guztian eman bertaio. Bueno, nola okurritu ziteizun? Olako tresnak iten jartzia. Bueno, bizi guztia gustatu zen dezakit, bai kaikuak eta bai zurezko gauza guztiak. Etxan beti ohitura izan da egiteko, eta ni 18 urte bete arnitolek, hasi nintzen ikasten, erratzun gelditzen zen azken kaikua gilekin, xanteot izakin. Erakin hasi nintzen ikasten, eta orain arte. Eta orduan etxin inorrak etzin iten, beha zitxon herrian bat, ite zituna, eta haren ondon jarritzen ikaste, o nola urbildu itzan, nola esan nion, erakutziak ire arte hau. Bai, bueno, etxan bai aman aitatxik egiten zituen lehenago, nik ez duen ezagutu, baina egiten zituen. Ni aitara itzen zen zurakin, beti bizi guztia ditu da zurakin, iten zituen kutsa, zurezko kutsan bat, gauza batzokola, eta, bueno, etxan zura beti bilituko, beti izen da, etxeko azken baserrian gauza guztiak etxean egiten ziren baserriko gauzak. Baserri tarratanetik janpin behar egiten, bestela patu inber kanpoku bai, Hoixen. Ondo. Hola sinitzen. Vale. Eta gauza badaitia, gauza da goxatzia, zuzeu zuetako itia, baina nola tan ferita jun, bestentzakoin, o nola... Bai, pues, duela irurte edo, bazen diru laguntza bat atera zena Nafarroko gobernutik izaten zena diversifikazion agraria deitzen diotena. Bai. Eta ikusi baserri munduan nahiko gaizki zagola, pues ateratzen dute laguntza bat gauza desberdinak egiteko, laguntza eskatu nuen, eta nola baitere kaikuak eta egiteko, eta orduan hasi nintzen ja kaikuak egiten ja orduan arte joi bat zena, ja zerbait ere ofizial bezala egiten. Eta azokoetatik gerota gehiagotek hasi ziren deitzen, ja gauza gutxi gelditzen dire oketatik, eta gerotak baloratzen edin aski gerota gehiago ez. Eta hola hasi nintzen joaten. Bikain, nolaek prozesua zehazki hasi eta bukatu arte kaiku bat iteko. Hor ikusiat, hoi urkia, ezta? Bai. Nik dominatzeit urkia, urkiola nau, eta ezin nau despistatu. Urkietik bat zerbait. Bai. Aita amun hauan, urkiola, eta egia esan, zer zuaitz polita eken bai, ezta? Zuaitz txuria eta gogorra ere bai aldi berian, Eta pixu ere badu, bai. Nik bai, egon naiz, Finlandian, egon nintzen, urte baten, oskun nintzela familiakin gueltate matea, eta hane, behaientzako edalontzi txikik eta historik eta dana urkiak inite ziren. Bai, egiten da, urkia honiz erabiltzen da. Bai. Eta, egun zen hori da gutxi Bielorrusiatik emakume bat, eta kusizulek erran zen, eso es de mi tierra, esaten zen. Bai, urkia hangoa zela, eta beraiena zela. Beraiena zela, zuaitza. Vale. Eta urkiak initia hori hemen beti hola izan da? Bai, eskualdean beti urkiz egin dire, eta gukala segitzen dugu, urkiz egiten. Bikain. Urkiak ez du xurgatzen likidoik, eta gero ez du tintai botatzen. Gaztainak eta botazute tinta, eta gero, esneakin erabiltzeko gaztaina, pues ez zingo zen. Bai, eta hortaz beti bildi da urkia. Ados. Eta zezan behar nizun, adibidez hau ekiteko garaian, hoi ja, egurtegitik erosten dek, o zuaitzan bila jutea izan mendira eta betiko moduan egiten dek? Bai, betiko moduan. Udaletxean eskatzen duzu baimena mozteko zura bat, arbol bat mozteko, joaten zara neguko hilgoran, beti hilgorako azken neguko hilgoran? Bai. Neguan hilgora bat baino gehiago daude, ezta? Bai, hilabete bakoitzan. Hilabete bakoitzan dakak hilgora, eze hilgoran izan beredik. Hor badaude, urritxa urritxa makila esate du, ezta? Hilgora baino abendukoan, urtarrilekoan. Guk normalean hasten gara abenduan, eta abendua urtarrila, otsaila, martxa, april arte, edo zen hilgorako, gorapeneko, azken egunetan. Azken egunetan, Izerdik ez daukalaia. Vale. Lingo xarrek esaten zuten, egin behar zela probatu, aizkora batekin kaska bat eman, eta ikusi haber, zuaitza botatzen den, sabiaik botatzen den. Ez badu sabiai botatzen, izerdi botatzen, hor nahi doran, mozteko hori da. Vale. Lehen ala egiten zuten. Guain launak, ez juten golpek ematen zuez guztiei, Ez. Vale. Eta hori, esaten dezun bezala kontrolatuta, ez da? Udaletxen galdetu, behaiek esaten zuen basuan zein heldan bota zein ez? Bai, hemen eskatzen du, normalean urkia honiz daude, eta zuk eskatzen duzu zein nahi duzun, markatzen dizute, guardak etortzen dire, Nafarroko gobernuko mendizainak etortzen dira, markatzen dute, eta gero jazuk nahi duzunean, mozten duzu, moztu, bota arbola, moztu, etxera ekarri, eta ja horrazten da lana. Eta horrazten da lana, baina ja lanian daka jartzia, o aurrena eman berdio geldiune txiki bat pizkal lehortzeko, o lehortzen behar behan duabil? Bai. Ekarri etxera eta behar dira zerratu, eta albezen laster ustu. Bai, berez beharko zen hilabete bat baino fiteago, ja ustu, eta gero behin ustua dagola, utzi 2 hilabetez lehortzera, leku babestu batean. Horri zetot arazoa honizetan. Osea, hor ikusi datena, ekarri eta aurrenengo pasu hori iten degia momentuan, oia 3. baino juteaiz. Bai, lehenengoa izango zen zuaitza moztu eta ekarri,
Bai? Bigarrena ja ustuta dagoenean lehortzen utzia. Hori lehortzen utzi berdek. Hori Eta ja ikustea gaina kolorez nola aldatzen dan dana, ezta? Bai. Eta behin lehortu dagolaik, ordena amaitzen da. Vale. Eta, zenba denbora utzi berdek lehortzen? 2 hilabete gutxienez. Gutxienez, hori segun sasoia, o segun segiro, lehortu... o segun nundakaken. Bai, leku babestu baten utziar da beti. Arso arriskutsua da, haizeak ematen badio, haize golpeak edo, lehortzen da golpean, eta egiten dira. Bai, askotan pasatzen da. Eten itendek, ezta? Bai. Vale. Bueno, eta hori, dea geho txukun, zulua, bueno, jain dago, lijatu dena. Lijatu, kidarra egin. Eta hor ja, erabiltzeko moduan dago, o berri hori hartu inbiar du? Ez, erabiltzeko, gaur egun ja galdu dire hori, baina lehen erabiltzeko egiten zutena zen, zura txikitzen zuten 10 bat egun urean, bueno, lehenik erretzen zuten. Barrotik eta kanpotik erretzen zuten harri batekin, harria berotu, eta kaikuan purdia kanpoko aldetik eta barruko aldetik erre egiten zuten. Gero urean sartu, bete urez, adoit, 10 bat egun ez edo, urez bete txiki. Gero ustu eta utzi lehortzera. Eta gero hasi erabiltzen. Eta erretako puntxu hori geho lijature bai, o beltxo hori horretzen? Hor geltzen da, bere beltxo horrekin hor geltzen da, bai. Poruak edo erretzeko egiten zen, eta gaur egun galdu dira horiek denak lehen bazuzten pausu pila bat egiten zuztenak, bakite gosi egiten zutela zura kaikoagin aurre, bakarrik galdu dira, gauzoi galdu dira. Gaur egun jazta erabiltzen, bakarrik 180 adornutako da. Claro, gaina pena dek ikititukela historia hauek, eta ez dituk ardilei ez nia jaizteko. Ez, gaur egunean ez. Gaur egunean gehioitu, hemen adorno gisa gartzeko, ez da? Etorri zan dira jatetxetaten nahi dutela, gaztanbera ditzen dugu, gaztanbera du mamia egiteko, lehengo modu txarrean harriekin egosita, bakarrik saridadetik. Kiskilurrin hori izatekena, ez da? Gaztanek kiskilurrina ditzen dugu, eta, bueno, arroz berexi izaten da. Baina berez sanidadetik eta debekatua dago zura ibiltzea. Hortaz ez da... ezin da egin. Katxila, mar. Etxetan bai, etxe partikularretan bai, baino... Nik hori guztien behin kontatu tela hemen, baino, nik bai ardilan ez nia, eostia zeon kiskilurrinakin o kiskilurrinik gabe, ez da? Bai. Eta guk ite genuen, gu Euskal Herrian gaude, gure jatetxian, da isekokin, da ite genuen gure mamila kiskilurrinakin. Mundu guztia, erreta egin da. Bai. I errin txikela, eta girrin txikela, eta giten genuen, jarriko dugu, erdila ez den normala eta erdila kiskilur. Igualdik, errin txikela baina. Gero jartzen genuen, 10% kiskilurrin da, laro eta pizkat errin txaizula da, nimi katxiz la, amar, Guretza berriz kiskilurrin da berezitasuna ematen dira, bestela da jogurru bat. Bixiguako txitxarroa parrilan hartzen errepuntxo bezala, ez da? Horre da ematen diona bere guztu berezi hoi. Dudi gabe. Baino. Bueno, launak, hemen, lehen da biziko urratzak inditugu. Egosten jarri, bai, lekak, bainak, zuen nola esaten zuen? Lekak, bale? Eta patata ere, bai. Lurzagarra, beste batuntzako. Bueno, hau martxan dakau, eta ingo deuna da, lehen da biziko erreportaia ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea, piper beltzekoen gana, eta ikusiko zuen, hau sare sozialetan ititu errezetako landetan eta, errezeta jarrak, eta gau zerbait indigue, egaluziakin. Guazen ikastea. Kaixo, Dani eta Iker gara, piperbeltzeko kideak, eta gaur gure proiektua salduko dizuegu, eta gainera errezeta bat ekarriko dizuegu ere. Aurrekoan, Gorbeiara joan ginen, oraingo honetan Salburuara etorri gara, eta salduko dizuegu pixka bat gure proiektuaren nondik norakoa. Gure proiektua orain dela 5 urte jaio zen, COVID eta gero, kriston gogoak genituen ateratzeko, eta Danirekin hitz egin nuen pixka bat proiektu bat sortzeko, non natura, gastronomia eta bideoak batzen ziren. Kasu honetan, Dani bideoen aditua da, niri asko gustatzen zaizu sukaldaritza eta asko gustatzen zaiz natura, orduan bion artean forma eman genion piperbeltzi. Bueno, lehenik eta behin, kokagunea erabakitzen dugu, guri gustatzen zaigun paisai bat, gero, gerturatzen gara gure karroarekin eta osagaiekin, erabakitzen dugu oso ondo non grabatu nahi dugun, eta jazten gara osagaia prestatzen. Lehenik eta behin, argazki bat ateratzen diegu osagaiei, eta gero jazten gara kosinatzen. Lehenengo gauza normalean izaten da osagai guztiak moztea. Gero erregosten hasten gara, eta azkenik ja platerra prestatzen dugu. Bukatuta gero, bideo bat probatzen, noski, eta geroago beste argazki batzuk platerraren bukaerako itxurarekin. Gero, guzti hau, Instagramera igotzen dugu 3 publikazio ezberdinetan, lehenengoa izaten da osagaiena, gero bideoa, eta azkenik pixka bat platerra bere osotasunean. Eta gero bideoa pixka bat luzeago igotzen dugu ere YouTubera, eta bertan ere ikus daitezke gure bideoak.
Proiektu hau hemen Euskal Herrian kokatu nahi genuenez, piper beltza gure plater askotan erabiltzen dugu, eta gure proiektuak ere piper beltz kutsu hori izatea nahi genuen, eta horregatik erabaki genuen piper beltz izen hori. Hau azalduta, guazen errezeta fresko bat egitera. Gaurkoan, hegaluzezko briotxe bat prestatuko dugu. Osagaiak hemen dituzue, piparrak erabiliko ditugu, antxoak erabiliko ditugu, olibak erabiliko ditugu. Erabiliko ditugu ere arrautz batzuk, ja egosita ditugunak, maionesa pizka bat, eta tipula ospindua. Hasiko gara pizka bat hegaluzea beste osagaiekin nahazten, dena ondo txikituta, antxoak txikituko ditugu, olibak txikituko ditugu, baita piparrak ere, dena maionesarekin nahaztu. Eguraldi honarekin, horrelako errezeta freskoak ondo etortzen dira, ezta? Eta arrazoi horregantik hau ekarri dizuegu. Normalean saiatzen gara bertako produktuak erabiltzen. Garaioan garaikoak badira, ahalik eta hobeto. Eta, hori oinarritzat hartuta, erabakitzen dugu errezeta, sasoikoa izatea eta egokia izatea garai horretarako. Normalean saiatzen gara errezeta errezak eskaintzen. Normalean osagai gutxikoak, baina bai pizka bat ezberdinak. Normalean osagaien bat sartzen dugu pizka bat arraroa dena, eta kutsu ezberdin bat emateko. Gure jarraitzaileen artean pizka bat denetari dago. Adin guztietakoak, leku askotakoak, baina batez ere gaztetxoen artean errezagoa izaten da iristea. Danik ja grabatu dizkit plano guztiak, argazkiak atera ditu, prestakuntzak ere aurreratuta daude, orain geratzen zaigu briotxea sartaginetik pasatuko gurin pizka batekin. Eta arrautzak azkenean dekoratzeko prestatu. Horretarako egin duguna da, pizkat egosi 2 minutuz bakarrik gorringoa oraindik urtuta geratzeko. Tipula pixka batekin, badaukagu gure ogitarteko fresko hau. Gure lana bukatu dugu, hemen daukagu errezeta. Gogoratu, errezeta hau egin nahi baduzue, bilatu gure sare sozialetan, piper beltzen, bai YouTubeen, baita Instagramen ere, eta hon egin. Gero arte, agur! Haupa Dani, haupa Iker, eta hoi hegaluzia prestatu zena, gaina briotxean barruan, xamurra mertzen horrek, Zura ona. Bueno, saiatuko gea, oian egiten. Bezarka da handi bat, bikote, eta jarraitu goxatzen, dagudan hoi errezetak eakusten, baki sare sozialetan topea biltze zateta. Bueno, gurian jarraitzeko hemen, bainak egozten, patatak egozten, adi bilibier gaituk hemen, Patata noiz dago negozita, baitu, Susan patzezunean horrela, tak, eta goraka ja eroriten baek, eositaziok. Eta gehiago ez diagozi behar, bestela puria iten dia. Dezein ningo zaizkio. Ordu nahu kanpora, lekake bai. Hau txikila moztu dugu gaina eta hola txikillan segituan iten da. Iragatziko ditut, eta lehendabiziko urratzak inditugu. Guain inbiarretena da, betu, 2 tomate martxan jarri betu. Bat, hoiek bertara botatzeko eta 2 muskuliok ere bai botatzeko bertara. Eta horretako, betu, hemen batzu jadakat, honeako biharko ditut, 3 ale eta honeako beste 3, bale? Zurituta eta txikituta. Venga, hoi zure kontu. Plana banatu ditugu, eta jarraitu behar dugu mingainai ematen. Hemen, kaiku adibidez, guk kaiku hitza, guk ezagutzen duta guria dalakuan, ezta? Hemengua da kaikua? Kaiku hori ere hemengua da? Edo nun baitetik ekarri deu, edo... Ez, kaikua berez hemengua da. Esaten da, Kristo horretik 2 edo 3 mila urte fitiagotik ezagutzen zela, eta bakarrik Euskal Herrikoa. Bai, Euskal Herritik kanpo ez omen da bestelekuetan aurkitu inoen ere. Eta hemendik inoa ez du eraman ere bai, orduan, Bueno, eraman dira, baina... Baina hemen indakuak izan dira. Bai. Eta zindek tamaino originala esango genuke hartzaileak erabiltzen zuena? Bueno, lehen erabiltzen zutena ziren 6-8 litro ingurukoak. 6-8 litro, ostrak, katxarro errak, ezta? Izen erabiltzen zutena. Eta lehenago da kurioso, baina lehenago iten zuten neurriak hartzen zuten, ez zuten litrotan iten. Deizten zuztelek ardiak eta esaten zuten 5 kaiku esne, 6 kaiku esne, gaztan bera bat kaiku batekoa. Eta kaikua neurri bazan, ja. Zen neurri bat, erabiltzen zen neurritako. 6 litroko gutxi gara bera bueltan ibiltzen zen? Bai, hola inguru biltzen zen. Deizteko igual biltzen ziren ondixagokoa, gero gaztan bera edo mamia egiteko igual txikixago, baina biltzen zen neurri hortan. Ados. Eta,
esan dek 2-3 urte Kristo baino lehenu hemen. Bai. Eta nola jakiten da hori, kobazulotan ikusi da, onu baiten topatu dia, edo... Ez dakit, antropologok esatez duten, nik badakit Nafarroko museoan, badela argazki bat, grabatu bat, dela 1100 urtekoan aski dela, eta ateratzen da emakume bat, behi bat deizten, eta kaiku batera deizten, eta ondoan beste kaiku bat, grabatu batean. Eta esaten da, ardilatxa bai ezagutzen dela ordutik, eta bai kaikua, eta bai esnea egosteko modua harriekin edo, ezagutzen dela Kristo horretik 2-3 urte fiteagotik. Claro, hori etzan zutan jartzen, gaina urrezkoa da. Bai. Eta orduan harria sartzen zen berua barroa, ez da? Harria egiten zen, burdin harria, erdebolo fita dena. Burdin harria ze... Harri pisutxu hori, ez da? Kare harria batzen baduzu temperatura hartzekin lertzen da. Claro, eta barruan ja bertan beragatuko zan esne guztia, ez da? Burdin harriak egiten zen esnea gozi. Ona. Eta horrekin batea esan dezu, beste hainbat tresna egiten dituzula, ere bai, hartzaiek erabiltzen dituztenak, ez da? Bai. Zein dira tresna horiek? Hartzaiek erabiltzen zuzten egunero, kaikua zen deizteko, gero dago idazkia, deitzi ondoren... Nola, a ber, kamarika aurrena zein izan dek? Kaikua, ardia deizteko erabiltzen zena. Vale, ardia deizteko, vale. Gero idazkia zen enbudo bat. Esnea iragazteko, bertan patzen ziren soina gasuna, patzen ziren buruz bera, eta soina baduten hile horrekin, egiten zuten azten zikina depuratu. Esnea pasatzen zen... Inbutu bat, horrazuna mordo bagarri behan, eta gainetik pasatu zen. Gainetik pasatu. Gaur egungo bezala, bakarri dena zurezkoak. Gero zagona batza, zela kubo bat, arata pasatzen zen esnea, gero dago kartola, batzan gainean jartzen zena gasna egiteko zen apoiotako bakarrik, gainean jartzeko zimitza, Kartola, zimitza zer dek, zehazki? Zimitza zen moldea gasna egiteko. Hor baserri bakotxak izaten zuen bere Hor marrazkia. ja mamila ja suero kenduta, gasna barrua sartzen. Hor sartzen zen, bazazkoan zulu batzuk azpian, eta gasna egitekoan suerua edo gazura pasatzen zen berri zabatzara. Eta baserri bakotxak izaten zuen bere marrazkia. Orden, espaizuten etiketei, jakiten zuten marrazkian behiz, ze etxetakoa zen. Eta gero, zagon oporra, hori izaten zen, gelditzen zen gazura edo, hartzainek, hartopila, edo taloa guk hartopila ditzen dugu baztanen, hartopila jaten zuten, oporran, gazurakin edo esneakin bertzenaz, hartzen zutenak. Zazpi piezako, eta gero malatxa barkatu, malatxa zagon, lehenagoko nasteko, batidero bazela, makil bat, lehenko xarxarrak izaten ziren gorostia dar batekin eginak, eta hola, bihotza bezala egin da, hola, ez da? Bihotza alde batetik eta bestetik bai. Eta arekin hiltzen zen asteko. Eta danak iteituk? Bai. Hoi, eta gero artesak edo talo askak, hartzainak jateko ibiltzen zuten, bai alde batetik, handiak zirenak, erabiltzen zuzten ogien edo, hartopilen masa egiteko, hartoirinean masa egiteko, eta txikiak zirenak hartzainak jateko, beren platera bezala. Egia esan, nik janda nao, olako batian, Orozko nintzanean, jangen uno olako batian. Eta beste tresna horrekin bai, esan desuna, moitzekoare ikusita dakat, bai. Malatxa. Bai, hala da. Gio orduan, burnilak eta historiak eta talokiteko eta hori ere ja martxan zeuden, bai, ez da? Bai, oia gero xago hasi ziren, baina bai, oia metalaron hasi zen, eta oia gero berandu xago gauza dire, zurezko hauek dire, aurrekoa gau dire, lehenengo gauza erabiltzen zirenak, hartzainek lehenengo gauzak erabilizuztenak, ziren zurezkoak, zen eskutan zauketan lehenbizko gauza. Budi, onna. Egia, esan, 2-3 mila urte Kristo horretik, errez esatek, Urte badira. Bai. Bakarrik Euskal Herrien, ez? Ai, ama. Eta, adibidez, ordun tresna hauek, gehien bat zein biltzezian, bordetan baserrean goian, edo baserrin bertan erabiltzen zian, gehien bat hartzaiak erabiltzen zituen tresna zian. Gehien bat hartzaina mendian. Hartzaiak mendian erabiltzen zituen. Hartzaiak mendiak gazna egiteko biltzen zuen mendian, eta gehien bat. Zine hartzainen, la kuriosoa, hauek egiteko herramientak ere, ez dire existitzen, ez duzu inon aurkituko, ez duzu ferreteria batean ez duzu aurkituko herramienta hauek, dire eginak, eta aurkitzen duzun leku bakarretan, izaten dira hartzain bordetan. Hartzain bordetan batu beste aurkitzen duzu, hori da hartzaini berek erabiltzen zuztelakoz, berek egiteko. Berek egiten zuzten azkenean. Berek diseinatu, ebili, hautsi eta konpondu, berek egiten zuten dena. Bai. Eta zuk, zure tresnekin gazta inda zaude, edo bestintzako bakarrikan saltzen dezu, ose? Ez, ni gazta egin ez. Gaztan bera bai egin izan dugu etxean, lehenago egiten genuen, amatxi bizizela eta uniz egiten genuen, gaztan bera burdinarriakin egosite, baina nik orai gaznaik ez du sekula egin. Eta tresna horietatik ezin da lan gehien ematen dizuna egiten? Kaikua. Kaikua da, Kaikua bai, delikatuna da, zagunena da, eta denetan delikatuna ere kaikua da. Eta presiatuen ere bai? Adibidez perita jute zean ian eta olakotan, jendia kaikua eramateu gehiena? Bai, dudi gabe. Dudi gabe? Jendia kaikua da, gehien ezagutzen duena eta gehien erabiltzen duena eta gehien gustatzen zaiona. Eske, kaikua esan dezu bezala, gaina hain guria da, ez da, gure simboloa da, ez da? Eta gero du forma beresi bat, ez?
bere diseinoi baduenakin esaten dute dela ingurunta maden diseinoi perfekton esaten dute. Bai, Bai, daukan forma horrekin da ardian atzeko patan atzean sartzeko, hortaz daukan forma etzan hori. Aurrea beira hola, ez da? Eta gero dauka kider bat, baina dire bi kider behar limizien bezala. Alde batetik hartzen duzu atzetik ardian patan atzean sartzeko, eta gero betea dagoelek eramateko hartzen duzu gainetik. Eta gaine erditik helduta, emateu ja, goitik eusten jungo bazina bezala, ez da? Eta gaina kaikoan gegina badago, behar duzen grabetate puntua izan behar du kaikoan kiderraren puntan. Hartu puntatik eta mantendu behar du. A ber, erakutsi jendia ondo ulertzeko, erakutsi. Nik ustet ulertu etela, ustet, A ber, zuke erakutsi ondo. Hortik, beteta hongo balitz, horri izango zan puntu erdia, ez da? Eta hortik heldu, eta ja... Orduan ez duzu egin behar indarrik ez atzera ez aurrera. Bakarrik, pixua gorde. Indarrei baino garrantzitsu zen, ez ni ez galtzeko. Bai. Ez ni ez galtzeko. Nengo burua zaukaten. Ona. Bueno, hemen, honegin aurrea, bago astxerrik itxarraka. Inbiar deuna da, ja, labanak infinik uste dituztela, betu, oliba hauek, ebai pusketetan in, bale? Lau puskatan? Edo... Bai, gutxi gara bera, betu, aritotan hola ingoek, bale? Bale, arrasonki. Hola xe, ire kontu hauek, haukenduko ja paretikan, haure musika egiten jarri deu, batzu ja pixatu ostatzia, beste nire energia emango zio, ona. Eta tresna bai guztiak, baki feritan ibiltze zehala, alde batetik bestea, ze feritan ibiltze zehala, nun topatuko zaitugu? Bueno, gatenaiz, hartzain egunetan gatenaiz normalean Legazpira eta Huartarakilera urtero. Bai. Arrasatera ere bai, Arrasaten Santa Masetan ere gatenaiz urtero, Zumarragara ere bai. Eta gero, pues bueno, inguruan beste feria batzukola daudenakola, urtean 5-6 feria ez du gehiago egiten. Azkenean gauza hori kostatzen da uniz denbora egitea eta ere ez da izaten materialik hortako. Eta betxak ez zaitu inbiardia, animalik ebazkazula esan dut, eta egunean mantegoela lana. Bai. Eta, zezan behar nizun, jendia taierrea juteko aukera badaka, ezagutzeko zertan nola egiten dituzun gauzak, bisita giatu da gaur eguna infamatu aldianak? Bai, ja 3 urte hasi nintzela bisita giatu egiten, eta jendeare etortzen da, haun etortzen dira bisitan ere bai, eta bueno, han erakusten diogu. Zer egiten dezu bisita giatu baten? Gazta pixka pratuko dugu, Ez, gaztaik ez. Mekatxila mar. Ez, erakusten dio prozesua, patzen dira bideo bat erakutsiz prozesu osoa, ze, karo, kaikoak egiten dira bi golpetan, neguan egiten dira ustu, gero lehortzera utzi eta gero udan amaitu. Horten zuzenean ez duz erakusten al prozesu osoa. Eta erakusten dio bideo baten medioz, nola egiten diren kaikoa denak, eta gero erakusten dio tailerra. Eta gero, bueno, segun ze jende klase den, gustatzen zaio gehiago edo herramientai buruz, edo kaikoi buruz, edo... Ze jende mota jute zaik eta nundikan jute zaik jendia? Atzerritarrak o bertakuak gehiago? 180 Euskal Herrikoak, alde espreski hortako jotortzen direnak. Eta niri gehien harritu datena, ez? Ni pentsatzen nuen turistak izin zilatorko zirenak hauniz, baina gehiena da jendea. Bertakoa eta gainera tortzen dena espreski hortara. Eta hori da gehien harritu datena, ez? Interesa hundi sortu duela... Bertako jendian zako, ez da? Bai. Hombre, egia esan, esan desuna, ez da? Zenbat taier daude, zure herrian basola bat hau itezuna, baino... Bai, dago gara. Ez dala ia inor gehiago gelditzen Euskal Herri guztian, ez da? 3 bat gelditzen gara hola, dago Xantinik ikasi nuena, Zuietan dago beste bat ere bai, Ultzama beste bat, eta naski ez dago gehiago, jazta inor gehiago geratzen. Eta taierrean nundakazu, herrian, baserrian, edo... Baserrian, ni herria baino pixka lasterago izin naiz, kilometro baden nago, eta han berean, ne baserrian berean. Ona. Bueno, hemen piper mina botako jau, ez da nahi gustatzen, gehiago egatia, baina, mejillo batzeko la piper pikante pixkatekin, ez da? Ungizartzen dira. Muskuluak, indeuna da tomatia bota, guain, ingo deuna da bertara, belarru zaintxua bota, vale? Eta behin, belarru zaintxua bota ditugula, gehiagi, inbaino lehenuo, ja, 2 buelta eman, eta ingo deuna da, betu, muskulua bertara bota, repesatu ditugu, danak daude, itxita eta fresko. Berta bota, eta hor irikitzia, bere vaporekin. Vale, horrela xe. Haber, tapatxo badakaten hemen neurrikoa, bai, ustet hemen, tapakin azkarro irikiko ja, eta xamurrago geldituko ja. Tapatxoa garrita, hemen zutatik atea, bestela herri inbertitaiten, eta hor inbiarretena da guain. Olibak bota, hau, olibak sukaldatuta daude, enkurtituak dira eta ez du berre asko ikan. Hemen ingoitugu 2 buelta eman, hemen ardo zuri pixkatekin, eta hau goxatzen utziko dugu. Hau hemen goxatzen dakau, eta egin behar deuna da, geho, lekak hemen astu, hoi, gaineti bota, eta hau, muskuluk atatzitigunean, egaluzia bertan jarri. Ia, hemen itzen da, lan guztia aurratu dugu, Jon? Ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo geha, ados? Arrazongi. Zehazki jungo geha lolina, loli da gure loreak zaintzizkiguna, eta gaurkoan esango dugu, uda eta gero bakizue,
lorek apaldu itendia, batzu simeldu itendia, bestiak okertu, eta lorelik emango esku aholkuak, lore danak gora ekartzeko. Guazen ikastea. Eguerdion, kaixo Joseba, badakizuen bezala Loli, zein argarate naiz. Gorbeia lora zaintzan gaude, Txabarri binean, eta udara bukatu da, eta gure landare gaixuak pixka bat sufritu egin dute. Gaurkoan ikasiko dugu nola txukundu, ongarri eman, ureztatu eta bar, berriro goxo eta kontien egoteko gure landareak. Ikusten duzuen ere landare gaixuak nola dauden? Berdin da, lasai, alden moduan txukunduko ditugu. Hau oso normala da, Udaran bero egiten badu itxe egiten ditugu, landariak ilunetan daude, gero oporretan joaten gara, ureztatu de ala-ola, eta bueltatzen garenean, hau gertatzen da. Bai etxe barrengo landariak eta kanpoko landare batzuk ere begira nola ditugun. Orduan, adibidez, hasiko naiz, dali hau. Dali hau da patata bat da, bulbo errebola bat da, eta gaixuak nabari du kaso hondirik ez diogula egin udaran. Zer egingo diogu neri? Begira, ustelduak ditun loreak kimatuko ditugu, moztu, besterikan gabe, kenduko diogu. Osto batzuk ere baditu hemen bian, hau ere oso normala da, zertik argitasuna beraino ez da ongi sartzen, txukunduko dugu, eta dalia honek eman du udara guztian lore pila bat. Eta hala ere, fijatzen baldin mazeate begira, Kikilak zenbat heldu diren. Baina egia da, hola ja pasaren lehortu den lore honek ez du ezertarako balio eta landarieri indarra kendu egiten dio. Orduan besterikan gabe, txukundu pixka bat, ongarria botako diogu, baina ez diogu betiko ongarria botako. Bota barri dugu humus bat. Nik dakaten hemen da, xixarian ximaurra. Ongarri pixka bat gehiago botako diogu, gogoratu humusa dela, eta orain, lan berdina egingo dugu etxe barrengo landariakin. Gure zinbidium variedade hau txukunduko dugu. Tutoreak dire loria hiltzen duten makiltxo hauek aterako ditugu, kenduko diogu, eta lehortu diren lori horiek, hauek bai azpiezpetik moztuko ditugu, eta betikoa pikin bat ureztatu, ongarri pixka bat emango diogu, eta bisitu egingo da gure zinbidium landarea. Gure potos gaixua ere ikusten duzue, triste egondu da, ilunetan egondu delakotz. Orduan, berdin, garbituko dugu txukun-txukun, ongarri pixka bat emango diogu, eta hemendik hilabete pare batera, potosa goxo-goxo egongo da. Hau da, katriste izena du gaixuak eta nahiko triste dago egia esan. Nik uste honek izan du baita ere, argitasun falta seguro, orduan, gu ezala, nire ilunetan nagonean triste nago, hauek ere argitasuna behar dute. Dakagu hemen orkidea bat, kasu hontan kokedama bat da, eta kokedama horreri gertatu zaio, gorodlioa lehortu eginda. Hau batez ere behar dugu, pikin bat moztu, ongi ureztatuko dugu, egila da, oinen lehorra dagonean, behin botata ez da nahikoa. 3-4 egunez botako diogu 2-3 aldiz egunean gutxi, baino poliki, ongi guzti arte. Eta bukatzeko baditut 2 guzmania, tali honetatik lore bat ematen du, orduan hori moztu egin behar da, ongarria eman, eta aterako da beste ume bat, guk deitzen dugu beste ume bat aterako da ez hemendikan. Nola hemendikan ez den aterako, hori bai bebetikan moztuko dugu, ongarria eman, eta listo. Martxo apirilerako edo berriro loratu egingo dire. Ikusi duzuen nola txukundu ditugun, goxatu ditugun gaurkoan nire landariak. Hemendikan ari dire eskerrak ematen eta esaten gustura daudela. Fijatu zaitezte zuen etxean nola dituzuen landareak, eta behar baldin badute, txukundu, goxatu, ongarria eman, eta ikusiko duzu zeinen gustura egongo diren. Bai landariak eta bai zuek. Gaurkoan onaraino mila esker. Hau, paloli eta gora zure aholkuak gure etxeko lore goxo-goxo goteko ez da, egia esan, bai. Eta behandu baino lehen, kudeatu behar dia, bestela gero behandu balin bada alperrik izatea. Eskerrik asko, eta aurrenare zure aholkuen zaion gobea, bakita urten ebai,
aholku asko emango ziguzula. Bezarkada handi bat eta gurian jarraitu behar dugu. Beitu hemen, nola goxatu dian hemen olibak, tomatekin, baratzuriakin, gero bertara botako ditugu patata lekak, eta hori alinatuta dago, gero hemen, botako jo hemen burua txerrianak, kabeza jabali, eta perifolio bota, eta listo. Eta hemen inbiar deuna da, beitu, Jon, hemen, muskuluak, bisarrakin bota izki jau. Bizikan daudenean bisarrak eukitzeitea. Ordu nien berdio. Iriki, bisarra balin baka topatu, hemen eukitzeu, Betu, justu nege mateu ez dakala. Bau, barroa saltzeta, bale. Eta hau, oskola honea. Hemen berdina, iriki, bisarra betu hemen, honek hemen zekak. Bisarrak endu, mamilla barroa eta oskola honea, bale? Arrozongi. Hoi zure kontu. Eta nik hemen ingotena da, arraia garbitu gero bertan jartzeko pla-pla iten, eta bestalde hauek horrea gota, eta bagoaz txerrek itxarraka. Bueno, hemen ibili gea zure artelanakin gora eta bera, baina baserrin bakite bai, behiak bazkazula, ez da? Bueno, behiak, ardik, astok eta zestakazu. Behiak baki Pireneik akaste dituzula, ez da? Bertako horrezakin eitzen gara, betitik alaitu gara, eta beti ala jarraitzen dugu. Bikain. Pireneikoekin. Eta gero ardi batzuk, etxeko dira. Vale. Latxak, eta gero potxoka batzuk. Potxokak bai, Poni batzuk. Vale, poni batzuk. Ondo. Eta, adibidez, Pireneikak zer dazkazu? Zenbat behi dazkazu? Zer dazkazu? Txalak iteko, eta gero txalak zuek izen zituzio, txalak saldu, o nola kudeaz ezu? Bai, Pireneika bazkatara egitako, gizentzen dugu aratxak, eta gero Nafarroko aratxan barruan osaltzen dugu. Bai. Urte, amairu hilabet ingurukin edo zezenkoak, eta urruxa pixka gazteixago. Vale. Eta, hola joaten dira. Bikain. Eta hori gero, nola, karnizita saltzen dezu, edo etxetikan saltzen dezu, o lotek itetuzu, nola kudeatzen dugu? Ez, nire saltzen diot hango bate, hango beste nekazari batei, eramaten duena, bat dauzkala badu bere arategiak eta berak aratera ematen du, eta haren medioz saltzen dugu denak. Vale, harek kentzeizki, eta igiri eite gazi, ezi, goxatu, eta gero harek saldu, ez da? Bai. Ondo. Eta, nola kudeatzen dituk hauek, adibidez? Danak zer dazka, guain udaran ja mendian botata, o ja laizter geizteko moguan, ja iraia pasatzen genien ja belarra falta zaigu mendin, edo... Bai, normalean, ateratzen dugu martxo ondarrian edo ezten ateratzen. Vale, nahiko goiz, martxon ja kanpoaka, Bai, bastanen normalean elurre gerata gutxo baina egiten dut, eta gero, bueno, kambio klimatikonek horri guri kaso kontortan bentaja izan dugu, bai, animalik erreza askarrago alteatzen dira, ez da kanpora. Bai, negu gutxago egiten dut, eta ateratzen dugu kanpora, eta gero, pues, ekainan batean sartzen dire bastanen mendietan, bastango mendi komunaletan sartzen dire ekainan batean, ordin arte goten dire belaietan, eta gero, pues, mendian, pues, goten dire abuztu arte, abuztua iraila arte, eta gero berriro belaietara. Bikain. Eta, adibidez, gero belarrak, neguko belarrak, bolak, pentsuak, hoi nola kudeatzen dek? Eukiteitu belarrak, edo... Bai, nik egiten dut belarrak, eta goten dira zati bat belarrakin, eta bestea lastua eta pentsua. Azkenean, belarrak... Bai, loditzeko lastua eta pentsua, eta behiak eta belarrakin, edo... Negune bai, lastua pixka eta pentsua, belarrik ez dago lako zenen zat, azkenean asko jaten dute, eta denendako ez dago, eta, bueno, izaten da... belarra eta gero lastua eta pentsua. Ados. Eta zenba buru esan dezu azkazula? 50 bat, hola. 50 bat, Bai. Jope. Eta hori da zure ogibidea? Bai. Zure ogibidea baserritik bizizea. Bai, ni beti txiki-txikitatin garbi nauken behiekin segiten nahi nuela. Bizi guztia etxean behiak izan dugu, eta beti behi Pireneikoak. Eta beti Pireneikak eukitu zue? Bai. Lehen etxean bazeuden erdian Pireneikoak, erdian mestizua, baina bueno, nila poliki jarri nituen dena Pireneikoak. Nire pasioa izen, beti behi Pireneikoak. Eta hori jarri egiten eta horrekin jarraitzen dugu. Bikain. Eta, ikiarri gustatzen zaite Pireneiko erraza, Ze adarra dazkaen, xuxena, puntxa-puntxakin. Bai. Gio, pixkat ikasien nik, adibes, historiaz abokado zen, beste herritan da, beste basarritan egon naiz, eta gio jendia baleiak eta eraman da gio bustan aldia hola pixka tontorrakin, da bizkarra zuzenak, eta... Pireneikatan azkenean mundua da, badira inbertze, pues, bai hilebeltzik ez izatea, muturra albeze motxa, oi hartuztela ditzen zaiona. Begila hola markotuta eukiko baziz bezala, Ojo perdiz eitzen zen ardera hasta esaten da hoi. Ze politak. Badoka, eta bueno, aprobetxatu zekarren zut opari txiki bat. A ber, opari eta guzti etorri alaiz. Solo medioa ekarri alde, solo medioa. Bai. Epa, Zura eta behia lotzen dituena. Ona. Gaina adarra gola, erraz, bikainak indituk,
Ona. Haure urkiak inin da alda. Bai. Bai, Urkia oso da sukaldeko ere bai erabiltzeko sukaldeko tabla bezala. Bai, txixo, moztera beleko jo, Bai. Hau, gio sinatu inberdiak hemen, Hemen utziko jo. Gio sinatu eta eman nahi dit, eta. Sinatu eta eman hemen jarriko jo, dotore jartzeko. Ona. Bertako arrazak babesteko. Ezin hobe, dudi gabe. Egia zan, bai, bertako arrazak guk ez bazio eusten ezen egut du bertziok, Bai, gero eta gehiago dire kanpoti sartzen arrazak, gero eta gehiago dire sartzen, eta nire ustez, babes gehiago man barzeo bertakoai, azkenean galtzen nahi gara guria eta kanpokoa sartzen, eta nire itzaizo gara gustatzen nahi, egia esateko. Eta gero gainean ikusten dut horrek kontraesanak eba dazkala, ez da? Kanpoko arraza batzuk igual batzuk bai Eskoziako beste hiledunak eta ondo jute jala larretan da menditan da, baina hortako betizuak egu bazkaure bai, ez da? Bai. O bertako arrazak hor, Bai, bertakoa dago. terreñare bai, da bertako arrazak. Eta gero bestela ekartzituen behi handi horiek eta azkenian larretako estia honak, beti ikullu nion behar dia, ez dakit, ikusten dut gehiago behar deula, mendin ibiltzen dian animalik, ez da? Gero kanpotik hartzen duzu ere, beti hartzen duzu gaixotasunak, hemen ez dauden gaixotasunak, eta ez dakit, azkenean bertako arraza beti ohitua dago bertara, pasatu zaikun historia kurioso bat, joaten ginen lehenago Oloronera, hango feria batera, eta ezagutzen ginen familia batez, eta han bat uste behi autoktonoa direna, beharnesak, dire Pirenaikoa bezalakoak, bakarrik txikixagokoak, eta beraiek esaten ziguten, mendira botatzen zuztela behiak, eta lehenik bazkazagoelaik, arraza guztiak egoten omen ziren, mendian, 1000 eta piko metro arte, egoten ziren denak ongi. Han bazka jaten zelaik, igotzen ziren 1500 metro arte, eta han ja bakarrik, 2 razta diferentoi. Baina ja amaitzen zelai bazka, 2000 metrotik goiti, bakarrik beharnesak aguantatzen zuten. Tak. Dire Pirenaikoan berdin-berdinak. Eta horrek ikusten dugu, bertako arrazan garantzia. Horrek bertakoa, bai, ni adiz ni potxoka askat, potxokak, eta bertako potxoka arraza autoktonu esateana. Eta, dio jendiak, eta negun zemate jo jaten, eta genegun zetan, eta nik, negun basoan bendikan zeudek, eta horiek hemen ohituta zeudek. Eta aguantatzen dute. Eta aguantatzen dute bikain, eta sasila jateue, otia jateue, bestia jateue, eta danoa jateue. Eta aitak esate zine bai, itxita balin bada utzi bertan. Hau zemate jo jaten, ze brillo dakata. Aita, ez ziotela eser ematen, benetan. Eta egia esan ematen dugu, animalia guztiz potente hoteko, jana tope eman bertzailela, ez? Baina bertako arrazak bertakoak inelikatzen dira, ez da? Berduena da, landa sobera neuki, ez da? Landa kondo euki, bai. Hori da behar dutena. Dudi gabe. Bueno, launak, hemen txe, behitu ze gauza egarrain diun. Horringo jauna deguain. Behotzen jarri, irekin bat emango jau, eta behin, irekiten da honian, sartuko ditugu, pusketa hauek, behitu. Adibidez. Dana ez egiz sartuko dut. Igual dana sartuko dut, eta gero platera eratzeko pixat erabaliko dugu. Ingo ditutena da, hau, horrelaxe. Hemendik amostu, hau bai, hemendik amostu horrela, gatza botako ziet, alde guztitatikan, eta ingo deuna da, alde batetik jarri, minutu eta erdi, buelta eman, beste minutu eta erdi, eta barrutikan xamurra gelditzia, pixat hola, xolomilloa bezala, bale? Berpuntxuan. Puntxuan. Han, bastan alden, sushi eta holako gordinak eta guandik hainbeste ez diagaten, ez da? Han nahiago dugu txuleta eta solomillo bat. Bueno, hau probatuko gaurkoan, ez da? Elkarrekin indeula probatuko. Bai. Bueno, esan dakoa, hau, minutu terdi eta minutu terdi. Eta hemen, behitu jau, murriztu zaigula dena, patata boktako ditugu, lekak ere bai, gutzako bainak, hauentzako lekak, Vale, hemen bi buelta eman horrela. Eta ingotena da, guain. Pixka dena txukundu, hoi txikitu, perezil rixatu ere bai, bertara bota, eta guantxe gatoz, dana garbituko deu, eta guantxe gatoz platera eratzea. Zan dagoa, minutu terdi, eta minutu terdi, eta puntxuan gelditukoa. Ja, goxatzen nahi nahi, jai. Itxura derra du. Beitu, minutu eta erdi onda, eta beitu, gorakai hasten da txurille izten, huelta matezio, tak, vale, eta, ite jauna egia, zua itxali. Eta ja bere beruakin, beste aldi egingoa, eta barru aldia xamurra geratuko zaigo. Itxura derra du. Vale, itxura derra. Hau, listo, eta esan dakoa, ingotena da ja zua, itxali. Eta hemen, huelta, temango jo gorrea, eta bagoaz. Jarriko dugu hemen, patata eta lekakin ingundako intxalada epela. Vale, holaxe. Hor gainean jarriko zionek hemen, kabeza jabali
amorratuan hau nik gustatzeltzek iri, Nire bai, amorratuanak, hola tirita batzu jarriko eskilo. Nire jateko dena gustatzen zait. Bai, ez da. Ni beti esan, nire gustatzen zait dana, eta segun hola dagoen entzai gustatzen. Boa, esate, kroketa jarra bai, igual esain honare bai, Baina hona zio genian ikatzera mar, barroa. Bueno, hemen jarriko jona da. Hola, perexil rixatua, hemen ja, entxalada, eta hemen jarriko deu, egaluzia, era berexi honta indeuna. Vale, hartu, adibidez, puska bat, horrelaxe, bi puska, txak, eta hiru gehitxo izango igual, Venga, bikin nahiko, honego jarriko jugu horrela, eta horrela. Gio jarriko irrazio ondila, nabek, errepikatuko jau, Beti gutxi garri bera eta errepikatu nahi dunak errepikatzia. Vale, eta gainetik muskulutxua botako ditugu horrela. Vale. Eta listo dakau lagunak hemen. Muskulu eta tomatetxa belar usaintxu hau egin indako egaluzia. Venga, hon ere errixatu garriko zio gaur. Venga, ara bendigan bat politarra batzeten. Horrela, xe. Bueno, hemen dakau. Gaurko entxalada eta gaurko egaluzia. Eskerrik asko, etortzeatik, Jon. Eskerrik asko, gure... Huendala, 5.000 urteite zian gauzak jarraitzegatik egiten. Ia, beste 5.000 jarraitzitugu egiten. Eta hemen gelitzea elkarrikan. Hau sinatu inberdiak, Agur lagunak.